Bueno, arratsaldean berriro, oraingoan zuzen baten ekuazioekin jolasten jarraituz, egingo izango una izango da ekuazio batetik bestera nola pasatzen den adieraztea. Bueno, teoria ikusi dugunean, ekuazio batzutik bestetara jarraian nola pasatzen den ikusi izan dugu. Lehenengo ekuazio bektoriala ikusi genuen, ondoren ikusi genuen ekuazio parametrikoa, parametrikotatik jarraitura nola pasatzen den eta jarraitutik implizituna nola pasatzen den. Ikusi duguna da, alderantziz nola egiten den, hau da, guri ekuazio implizituak ematen badigute, nola bilatzen diran besteak. Hori dela eta, adibide bat egin dugu, kasu horretan. Beraz, demagun, ematen digutela hemen daukagun zuzen hau, x gehi bi gehi z berdin lau, eta bi x gehi bi ken z berdin bi, hau da, ematen digute ekuazio implizituak, zuzen horren ekuazio implizituak. Bueno, kasu honetan ditugu bi ekuazio eta dauzkagu hiru ezezagun, x, y, z. Aurreko gainean ikusi genuen bezala, ekuazio linealen sistemak ikusi genituenean, ikusi genuen kasu batzuetan ekuazio izan daitezkela bateragarriak, baina indeterminatuak. Hala, infinito soluzioa ateratzen ziela, eta infinito soluzioa horiek eman izateko egiten genuen izan parametro bat bildu. Parametro bat aukeratu. Bueno, gogoratzen ari mazate, hiru ekuazio eta hiru ez ezagunetako sistemak izate genitu, baina kasu batzuetan hirugarrengo osoa gauz aplikatu eta gero, baina triangulatu eta gero, jatzen ditzen egon hirugarren ekuazio osoa 0. Kasu hori izango ditzateke, ezken finean bi ekuazio da ez ezkigu, baina hiru ez ezagun. Bueno, ekuazio horiek ebazteko egite genuen azan, gogoratzen ari mazate, hirugarren lerro horretatik, zeta berdin lambda jartzen genuen, hau da, zetari parametro baten balia ematen genuen. Bueno, guk ekuazio implizitutik gogoratu pasa nahi dugula ekuazio parametrikoetara. Beraz, parametro bat hartzea, lambda hartzea, suposatuko du. Bueno, hori horrela baldin bada, egingo duguna izango da, z lambdarekin ordezkatu, eta geratzen zaizkigun ekuazioak ebatzi. Bazen ikustea. Bueno, lehenengo pauso izango litzateke beraz, z jartzen duen lekuan, lambdarekin ordezkatu. Bueno, gekiz gehi bi gehi lambda berdin lau jatuko ditzateke, eta bi ekiz gehi i ken lambda berdin bi. Bueno, lambda zenbaki bat suposatuz, beste aldea pasako den, eta geratuko zait ekiz gehi bi berdin lau ken lambda batetik, eta bi ekiz gehi i berdin bi gehi lambda bestetik. Bueno, hori horrela izanik, eta lauken lambda eta bi gehi lambda zenbakiak suposatuz, bi ez ezaguneko eta bi ekuazioetako sistema lineal bat geratzen zen. Eta sistema hauek aspalditik dakigu ebazten. Hau da, hiru metodo ezagutzen ditugu, bai ordezkaketa, bai berdinketa edo bai laburketa. Bueno, laburketarekin adibidez, egingo genuke, egin dezakeguna da, lehenengo ekuazioa bi zenbarekin biderkatu, hau da, bi ekiz gehi lau i berdin sortzi ken bi lambda, usatuko nuke, eta bigarren ekuazioa berdin usten dut, bi ekiz gehi i berdin bi gehi lambda. Bueno, horrela izenik, x-en koefizienteak berdin jo ditut, beraz, bi ekuazioak kendu ditzaket, bi x ken bi x jone egite zait, lau i ken i, iru i izango ditzateke, sortzi ken bi sei, eta minus bi lambda ken lambda, izango genuke, minus bi ken bat, minus iru lambda. Bueno, hori horrela izanik, i askatuta, hala, zati iru eginik, 6 zati iru, zen horitzateke, bi, eta minus iru lambda zati iru, minus lambda. Beraz, i askatu dugu. Iren balioa izango da, bi ken lambda. Noski, parametro baten arabera ateako zeigu beti. Bueno, x bakarrik eretu zait, adibidez, hasi eran, x askatu ditu hori badet, lan markatu. Hala, lau ken lambda ken bi i, izango genuke, hau da, lau ken lambda ken bi bider, bi ken lambda, hau da, lau ken lambda, ken lau gehi bi lambda. Beraz, lau ken lau gune egite zait, eta lambda, minus lambda gehi bi lambda, binatzen zait, lambda, ekiz berdin lambda ere. Bueno, nahiko simple eratzen da honetan. Ikusten da nima ezue, bai ekiz, bai i eta bai zeta askatu egin ditugu. Beraz, erre zuzena, balioien arabera jartzen baldin badugu, x berdin 0 gehi lambda izango ditzateke, i berdin bi ken lambda, eta z berdin 0 gehi lambda da gero ere. Bueno, horrela direzita, lortzen duguna izango da zuzen horren ekuazio parametrikoak. Non gogoratu beti ikusi itzakegula zein den zuzen horren puntu bat,
eta vektore. Puntu bat, kasu honetan izango litzateke 0, bi, 0 puntua, 0 xen, bi, i, eta 0, zeta osagaian, eta gogoratu vektoreak ematen digula landari biderkatzen dizkion osagaiak, beraz, zuzen horren vektorea izango dugu, bat, minus bat, bat.